Gu Tolosarrak, baina gure jaioterria ahaztu gabe. Beretzigarren izaldi Tolosa Gipuzkoako hiriburu zan, ja 854 inguru hortan, Gipuzkoako hiriburu zan, eta hemen triangulo esateiko hortan, hor zagon, Foru Aldundia, eta bar. Nik askotan konparatzen esateko, Bilbo, las 7 calles, guk eba euskal, zazpikale, Tolosa Zaharren. Tolosa Zaharren. Gero, hirukin dibidituta daude, baina hoi kale importantenak hoi die. Hoi dena hoi dago peatron izalita. Tolosa da, herri txiki hon denan kabia bezala. Bolada bat izan zan, Tolosa jendea, hemen tokik nola etzion edifikatzeko, Bilagon aldea edo Irura aldea, o Anoeta aldea jute ziren. Beste hiru herri txiki. Merketxo bilatzatzik ere, bai, atzatzezak jendea, bai, Irura aldeik izaten da, Bilagon aldea, o Gora aldea, bai, aldea, o Ibarra, asko. Herri papelero bazan. Hemen bazien, zazpi zortzi papelera, hor bat, ez dakit badago. Hemen gara baten zien, hasi Amaroz, Tibera, Guadalupe, ez dakit zer, Artabaltza, hoi dena zien papelerak. Ba, izango zein hemen papelerak... Mosi, bai. Gehiago. San Jose. Artabaltza bat, Arazez, Amaroz, gero... Arkautean bestilu bazerea. Bueno, Tolosarrak gaurko egun, gaur desgraziz asko gabe ongo ie, baina gero hor Atarreka esategion hortan daude, enpresa hortan. Zeratik Tolosantik Donostia aldera ataratzea hortan goi bi alderdik ziren industrialak. Norat egiten, esan behar da, Tolosan, ongo ie, hiru lau norat egin, importante, Arrei, Etxentxo, Eskolapiok segitzen dute, Eskolapiok. Eskolapiok gora pasentzituen, hemen di. Goiko barrio batean, hoi hiru ikastola juntatu hemengo Jerusen alabak eta gero Gainberriko beste monja batzunak, hoi egin dute hirukide. Hirukide da, hiruek. Baten edade bateko dugitzeko, beste bestekok eta beste bestekok. Eta hor bukatzen dute. Euskara. Bai, base euskara. Eta gaina, hemen inguru hontan hitzei ezan garbi nahi txikina Tolosa. Eta gau izan dugu hortan gai. Hortan, beti izan da Tolosa. Euskara garbi izan dugu. Baina euskara mantendu du, batik bat baserritarrak eta askotan gaizki hitzei edo gaurko honen, konbentuk. Eske, gara hartan, ni konbentu baten egonak ez, gaztetan. Eta gu, gara hartan sortu zen oingo Euskadiren zea hoi, Muñoio, Ametxoio, niko atzen, ez gure izenak, jartzen ginen zela, paper txurin, maiuskulak gorrin eta letra berden. Horrezoz esan gahizun. Eta hoi, han gendenak, ja, honek esan du bezala, ja denok. Eta han bai, han etzioen galazten euskaraz ditzekian. Leno, Tolosa etorri berdingu, por ejemplo, gaztiko adrilek, genialen erreteraz izitizun. Eta leno, dio, pixkana, atentzio ematen hasitzen dio ibitza. Honetan euskera zitzitio, azterek. Tolosakoa, hemengo euskera. Gehiena, antzik gehiena dauke oaingo batuari. Nahiko garbitzeit edo euskaraz, noski, asko da, erdaldun oikin, euskaraz ikasi nahi zuen erdaldun oikin, oikin eta gildigo itxetxera. Larun bateko azoka oso ondo dago, Tolosakoa oso ondo dago. Larun bateko lau, han tinglau kaile zea, Solana kalea esategioa. Eta beran jartzeiko puesto, baserretarak etortzeie, garautzekin, besteke berdurakin, besteke kretxukaren perretxikun esposizio bat egote da, landare saltzeik duzte, gaztak, ogi baserri nindako ogik, eta hoi, larun batero. Garai baten Plaza Euskal Herrin bertan ekezan, astelenetan ganadu ferie, gaurria, ganadu ferie ez da eken. Baserretara alkartzen dira, eta ean azteko... Leno, ganadu ikuste etortzizien baserretarak eta goan alkarri ikuste etortzizien. Gero, bazkaldu eta eune pasatzen dure, guse partidatxo bat din eta... Urtean izate igual beste
zortzi hamar bazeri espezialak, batzuk lorak, beste batzuk landare, beste batzuk milak klasetako zeak, baserriko ganadue, txitok, ilok, konejuk, denak guzteituenak, baita artesanian zea, gero urte askotan etorzi talogile. Tolosako babarruna. Tolosako babarruna, zerbeza da, txuleta. Hemen asteburu, erre txikiteko baino, gixio, mezorta jun eta persona bat Tolosa etor eta dantza lotu nibilizarako zuatzea. Atzea? Bai. Diskriminada, Hoi, ala da. Dantza lotu egiatik. Baino... Batez ere neska gazteia, Bai. Hemen behoti barri, hoi bazan. Gero, Salame festase bazan Tolosan, eta horrek jendea bildua zeitezon. Baino, Kanpotik. Bai, gero Tolosa da, dauke kombinazio oso ona dauka, bai trena eta bai autobusa. Eta trena aizkenekoa hemen, amarrak eta laurdenak koletxatzen zen. Eta gu orduan aizkero pizza dantzain eta hori jandu gure, ni amaika korre herri txiki guztietatik. Neska gutxita korrika trenea, Tolosako barrunak. Zer ustezu, Tolosako diloik gala, Zonako die. Tolosan bertan esan deu, ja baserrik ez dago. Orduan Tolosan esan deu. Albisturkok ez dakinungo badakinu. Hemengo babarrunakinek gertatzea Idiazabalko gazta, Idiazabalko gazta ez da Idiazabalen bakarra egiten. Eta Getariko txakolina ere zarautzen egiten da, eta haian egingo da, eta berdina. Orduan Tolosa, lehen esan deuna, hemengo herritxiki guztien kabia da, eta Tolosako babarruna. Hau, beste museo famosoa da hau, pasteleriko museo bat, garai baten kanpo hauti jendea eta etortzea, eta usteu. Kanpotik diskurso etortzien. Nola, garai baten nola pastelak egin da, bere xaxuzio bat du, behizeneko txokolate antzeko gauz batzut, horiak egiteku, eta behar garai hartako zea dauzka. Dago pasteleria Ezeiza, pasteleria ona, eta Tejas de Tolosa ditute hau ikuzu, Tejas de Tolosa, horren ala pasteleria. Hoi hasi izan egiten, baina nahi egiten du, baina. Oan asko hio da turismo asuntoa, txontxongilok eta topik topik hori da mundu maileko txotxongilo elkarte bat. Elkarte bat da. Kio urtero antolatzea ba koru konkursoak. Eta nazio askotatik etortzea. Oan baino gine igual, Horren berri... 76 urtea, 1976 urtean, irik izuen, 76 izen adun taberna. Eta 76 zeuden gara hartan. Asko itxi. Bai, hor badaude, esate bateako zesan dutxunik, tabernak, Astia Suarra, eta Raku, eta Asterina, eta hoi, baina garai bateko tabernak ondik badaude. Bai, lehenkoak bada. Esperantzakalean amertanean Bizkoan berrituta, esate baterako guk plaza berrin daukeun bat, lehen gare baten zen Amaia deitzen zaion, eta joan Kadoso, Kabio, esate zaio, baina taberna bera da. Udaletxea, Eliza bakizu, Santa Maria, falta zaio poste bat katedrala izateko. Santa Maria hasi zienen egiten, aituera, hasi nintzen katedrala egiteko. Eta orduan dibipe gelitu, eta utzi zuen post Eliza. Hola utzi zuen, handia da, oso Eliza handia da. Eta poste bat gehiago izan bazoi, katedrala zan. Eta bizta dauka, Eliz aldaren atzeko katedrala bezala, eta geho izkinetan aldaren txikik. Hortik, Santa Maria, udaletxak, horrotxategi, hemen bertan zenta. Zona hori dago, elegantzena lartzeko. Rosa Topik. Bueno, txindoki azpiko sorgina, bazan. Monumentetik txindokia
Ikuste genduna zean bat, eta hiba, zorrina bat ziho. Eskoan gaine jarrita. Eskoan gaine jarrita. Eta galtza handi. Galtza handi. Esate zioen, eta orain gainean galtza handi horren izenen. Badago. Revista bat ateratzen be, galtza handi bezala. Eta zan, tipo, galtza handikin ateratzen zan, tipo itako, famoso erdi... Ez dakit, ez dut Egon horre, Fogolari... Mundu da horrela. Alonso. Alonso, Fogolari... Tolosarra izatzez, Tolosarra. Gaioa. Nagusiak San Juan. Santa Mari parrokitik eitean, prozesio eitean, kale guzti, Lizarrostoz, betetzen gure, portal oso. Udaberriko gazteek, udaberrin parte hartzen duen semea ibiltzen dan, eta gazte guztiko izuko bostetan eki, furgonetan hartu eta hor juten die Lizarrila. Eta gero zea guztietan jazten duen, haik, Esto ematen karria da nik, oso ondo gazten duen, lan asko gazten duen. Leno... Bek gozari txikitzen duen, eta... Herriko zaindari hutiena San Juan da. Eta San Juanetan, eskopeterok eta ondo, baina jendea multzea karnabaletan. Karnabaletan, hori da leku guztietakoa karnabala Tolosa. Karnabala Tolosa da, Bizkain eta Gipuzkoan eta jendea asko etortzen da. Tolosa bai. Bizkaitik asko etortzen da. Frankon garaien, hemen karnabalit izan galdu. Gipuzkoan herri bakarra izango zen, karnabalak urten baten uste dez, liron bat izan zela, ospatu intzien karnabalak, oainaineko bullakin da bar, baina hau eta karnabaletan Tolosa da